badakit, nola duen izena Gasteizko jaietako pertsonaia nagusia. Mielotxin! Katximorro! Esanen. Marillaia? Nola du baizena? Zeledon! Gora, Zeledon! Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri. Aixue, kuadrilla, txirri txatxu kompletoa da, BSD, Xandre Marizuriaren fexetako pertsonaia nagusiaren izena jakitea ere, Nola zen? Horixe, Zeledon deno dakizue, baina baldakizue Zeledonek nola duen apellidua? Ea nork dakien? Ruiz de Ganuan Gauna! Martínez de Murguía! López de Ullibarri! Ez noski, badakizue nola den? Zeledon Txiribito! Atención, atención! Listo dago Txiribiton! Nire etorri naiz, ea ganoraz aurkezten hau zuen. Gu hemen, eta zuek hor, ongi etorri Txirri Junior! Iepa! Kaixo! Kaixo, kaixo! Aupa Gasteiz! Gabilondo, hola karakola! Jaja, arratsaldeon Zeledon! Aizue, Pepillo, gaur joko bat egingo dugu. Astoaren jolasa. Primeran. Erne, 5 animalia hauetatik nik bat aukeratuko dut, bai? Eta ondoren, zein aukeratu dudan asmatu beharko duzu. Ulertu duzu? Bai. Ederki, bai itxi begiak. Listo. Az dadila, astoaren jolasa, Pepillo. Zein animalia aukeratu dut? Leoia! Ez. Txakurra! Ez eta ez. Arriskatu egingo dut. Katua! Ez eta ez. Kakazarra! Ez zait joku hau bat ere gustatzen. Dimititu egiten dut. Animo, Pepillo, ez zabiltzain gaizki, Zer, jolastuko aldut. Seguru? Pixka bat lagundu behar didazue. Horrek ez du balio, Bakar-bakarri jolastu behar duzu. Ara, bi aukera besterik etzaizkizu geratzen, bi animalia, bai, astoaren jolasa irabazteko. Txerria eta astoa aukeratu, Pepillo. Gogoratu, astoaren jolasa, astoaren jolasa.
Astoaren jolasa. Zuk zer nahi duzunik astoa esatea, ez da? Ba ez, hor konpon, txerria! Pepillo astondoa, urrezko belarriak merezi dituzu, eh? Vitoria, Vitoria, hau arrantza dotoria. Vitoria, Vitoria, hau arrantza dotoria. Arre, arre, astotxo, bierto losarako. Etxe irunerako, handik zere karriko. Txapatatak Mirri eta Txiribiton, gaur ere egundoko izugarrizko harrera beroa egin digute Gasteizko geltokian. Eta hori eskertzeko ikuskizun martxasoa egingo dugu, tope topera! Ai, Txirrispio, gaur Txiribiton eta biok ez gaudek oso martxoso, Musika fin batekin hasiko gaituk. Delikatezun. Txiribiton, porron! Ara, Mirri eta Txiribiton, gu Euskal Herriko hirukote alai eta divertigarriena gara, ez da? Hori argizago, baina motorrak gutxika beroto behar ditziago. Pizzikato! Eta Txiribiton, porron! Bulamentu pixka bat, mesedez. Begira, guk normalean kantu ederrak abesten ditugu, ez da? Hori baietz, kantu ederrak, kantu klasikoak, oso klasikoak. Klasikisimo! Txiribiton, porron! Ara, zuek zertara etorri zerete, hemengo adiskideak alaitzera, ala siesta egitera, Mesedez, txirri eta txirri, 35 urtez, elkarrekin ibili gaituk, plazarik plaza, herri, antzoki, eta orainik ere hori galdetzeko gibela dauzkak. Zertara etorri zarete? Argitzagok, siesta egitera! Porron eta porron! Beti berdin ari zarete. Nik bai, haiek ez. Nik bai, haiek ez ez. Nik baietz, haiek ez ez. Nik baietz eta baietz, hori haiek ez ez eta ez ez. Nik baietz... Hori zebera, Txirrispio, bai, ez! Baiezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez, eutzi ez eskoari,
barrez eta negarrez. Baiezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez, eutzi ez eskoari, barrez eta negarrez. Ideia koloreak. Soka kolore. Soka kolore. Kolore. Bai, Nerea. Ideia soka tente. Ideia soka tente. Ideia kolorea aldatu. Ideia, magia. Kolori aldatu. Kolore! Kolore! No. Urdina, txuria, desagertu. Eskua iriki? Bestia! Ideia, bestia. Txuria hemen? Magia hemen? Gorrilla. Ideia, txurilla. Kolore. Beltza, kolore. Beltza. Lagunok, zorionekoak zuek. Gaur, hemen, zuzenean eta eksklusiban, txirriterrok matematika erakustaldia egingo dugu. Ole eta ole. Lehenengo ariketa. Erne Junior. 5 gehi 5. 8. Ja. Barkatu. Agian galderarik zailenarekin hasi naiz. Oinarrizko galdera bat egingo dut lehendabizitia. Ea, Junior. Zenbat dira 2 gehi 2? 3. Kalamidadea, baina... Hau kalapita antologikoa da. Kalkulo mentala errepasatu behar dugu. Izugarri gustatzen zait, plasta horri adarra jotzea. Total, zerbaitetarako asmatu zituzten kalkulagailuak, ezta? Iepa!
izan ere etxera bizikleta zoragarri bat eramango du. Beraz, bi partaide behar ditu jolasa antolatzeko. Ia ba, Pepito. Momentu zoriontsu bi egingo ditugu. Den-dena Gero bat, zizketa beste kutxan baino zoriontsu botako hau, ditugu. ara. Eta lehenengo goxokin gorria aterako dugu. Ja ba, izena... Zein dugunen hemen. Ara. Ja ba, isiltasuna. Itziar Olarte! Atxaldeon, Itziar! Arratsaldeon. Nungoazea? Gasteizko. Gasteizkoa, eta ze ikastola joatezea? Armentia. Nola? Armentia. Armentia, oso ondo. Zenbat urte dituzu? 7. 7, ederki baitziar animo, zorte hon eta txalo aberetzako! Primeran orain Itziarren aurka lehiatuko den partaidearen izena ezagutuko dugu. Hauxe bera. Tororon, ton. Sofia Pardo. Mikrofona nahi duzu? Arratsaldeon, Sofia. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ondo, hori da doaia estenategi gainean egoteko, mikroa eta guzti. Bizikletara emateko asmoarekin? Bai. Oso ondo, primeran, horrela behartzen dugu sasoitxu. Txalotu dezagun, Sofia. Trebenibilidata hemen. Ederki ba, eta orain Sofia eta Itziarrekin goxokin bilagoaz eta segituan itzuliko geha. Gero arte lagunak, gaio! Guazen. Entzun alduzue? Baixue, mirri handiak, supermirrik, emperadore baten arrera merezi du, Ez horrelakorik, Eraz, reply! Hora txaudete oraindik? Ambrosio Txotorena ere bai? Tira, banoa orduan. Jopenas, ze arraio dau? Konspirazioa, sorginkeria, konpota! Hemen geratuko naiz, kieto! Egin desatela erdikuloa, txirrik eta txiribitonek. Zer? Ez aldira zue txaro bero bat eskini behar? Txiribitan! Txiribitan! Ez dago eskubiderik! Purrustada eroen! Madarikazioak kutsatu nau! Triste nago! Txiribiton, purrustologoa deskonektatu behar dugu. Tira mirri, lasai ibili. Orain desentxufatuta dago eta lasai ibilikoa izemendik aurrera. Seguro? Bai? Seguro, seguro? Bai, motel, bai. Seguro, seguro, seguro?
Mirri, ondo dago desfileak egitea, bai. Baina, behin edo behin. Behin edo behin. Behin edo behin, pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Behin edo behin, pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Ezin iztu, ene laguntza, ezin iztu, ene adizkide. Behin edo behin, ikusten baduzu, zelaian lore gorria. Behin edo behin, ikusten baduzu, zelaian lore gorria. Maite zazu, ene laguntza, maite zazu, ene adizkide. Iluntasun eta ez beharrean, itot aurkitzen bazara. Iluntasun eta ez beharrean, itot aurkitzen bazara. Ez izutu, ene laguntza, argia etorriko data. Goizeko printzak nabaitu orduko, sentitzen baduzu poza. Goizeko printzak nabaitu orduko, sentitzen baduzu poza. Zabaltzazu, zeure bihotza, zabaldu egun berrira. Zabaltzazu, Zeure bihotza zabaldu egun berrira. Ieko lagunak hementxe gaude berriro ere! Asko entrenatu ondoren hementxe ditugu gure gaurko bi partaideak txintxo. Lehenengoak Itziar Olarte izena du. 7 urte dauzka, oporretara Huelva edo Oropesara joaten da. Armentia ikastolara joaten da eta bertan Garbine irakaslearen matematika klasekin asko disfrutatzen du. Eta bere lagun pila bat agurtu nahi ditu, gara Jaione, Ainoa, Iratxe, Aiala, Monika eta bere lehengusina Naia! Zorte momentuz eta txaloa beretzako! Primera! Eta ona hemen aizue lehiaketako bigarren partaidea Sofia Pardo, 8 urte Gasteizkoa. Etxean zakurri ikaragarri bat omen du, Uma, eskulanak eta gimnasia asko gustatzen omen zaizkio, oporra peiskolan pasatzen ditu, eta nagusi denean ama bezala arropa denda batean lan egin nahi du. Itona monak eta magurtu nahi ditu, eta txalo aztezin hau, beretzako hau Sofia. Eta orain norbait zain daukagu, Pepitxo, Bai. Felipe, zain daukagu, gozez zamorratzen baitago. Felipe, ator. Ator Felipe, jateko gogoarekin beti bezala, eta guk jolasari ekingo diogu. Horrela, begira, Itziar. Zure lekua hau da. Eta goxokiak hemen tximinian sartu behar dituzu, bai? Beraz, dana garbi dago, 1, 2, 3, hasi nahi zunean. Iaupa! Haupa Itziar, animo! Ai! Animo! Ui, gertu zabitza, Ia ba! Ai! Ia sartzen dezu, baino. Ai! Ia gutxi falta zaizuta. Ai! Ia bai, pixkat. Bai! Ia ba, ez da sartu azkenean. Animo Itziar! Bika naizea! Ederki! Ia ba! Eipa, bukatu zaizu zure txanda, ederki Itziar. Oso ondo egin duzu primeran, 3 sartu ditu Itziarrek, eta orain Sofia zenba sartzen dituen ikusiko dugu. Zure punteria, Sofia. Venga, Sofia. Hori, ondo pesatu. Aupa! Aupa, Sofia, animo! Epa! Animo, ia ba indar hori, kontrolatu pixkatu. Venga, Sofia. Aupa, Sofia! Ai!
markagailua. Eraztuna galdu gabe, Sofia, Dori? Oso ondo. Etorri. Hartu eraztuna. Ikus ezagun ba gaurko puntuaketan nola geratu dan. Diferentzia ez da hundia, oso txikia. Izan ere Itziarrek 3 sartu ditu eta Sofia berriz 2, beraz gaurko garailea garbi dago. Itziar da zorionak, ia baparian non ditugun? Primera, naizue. Eta hemen inorro pari gabe ezpen ez dugunez, Sofiak, baloi dotore hau eramango dut trikitrakako oroi garri bezala, hori da, eta txalo zaparra da dotore hau. Eta gaurko irabazlearentzako opari zoragarria daukagu, biziketa bikaina, zorionak, ederki balagunok, disfrutatzagoaz, aio! Agur. Adiskideok, haze mauka daukazue. Matematika erazoak konponduta, gaur hemen zuzenean eta esklusiban, txirritarrok geografia erakustaldia eskainiko dizuegu. Kukurruku, gai aldatu eta primeran arituko gara. Horixe duk, Junior, hori duk, jarrera egokia. Tira ba, entzun ondo. Ze hiriburuetan dago Gasteizko Mendizorroza futbol zelaia? Bilbon! Babua! Gasteizko Mendizorroza Gasteizen zego? Ontxo. Ea, beste kontu bat. Ea, esan lagun guztioi, ze probintziatan dagoen Gipuzkoako Txindoki mendia! Salamankan. Junior! Euskal Herriko mapamundia berrikusi behar dugu ganoraz! Ganoraz! Edo zein txikikeriakin erretzen zaigu. Total, zerbaitetako asmatu zuten internet, ezta? Gora interneta! Tile txistorra bai esan. Txipiroiak nahi badituzu, sakatu bat. Entsalada vegetariano nahi baduzu, sakatu bi. San Tomaseko txerria nahi baduzu, sakatu 3. Ederki San Tomaseko txerria aukeratu duzu,
500 kiloko txerria nahi baduzu, sakatu bat. Basurdekumea nahi baduzu, sakatu 2. Txerria basara, sakatu 3. Sentitzen diat, txiribiton lastima. Ez zaigu 500 kiloko San Tomaseko txerri bakarra ere geratzen, Dieta mediterraneo egin beharko du. Hori dena ote den? Ez, hori ez duk dena. Teleisforo txerriak esan dikide lengusua dela, eta goraintziak bidaltzen ditik. Ale, empate. Lagunok, ze gauza ederra den adiskideekin telefonoz jardutea. Oraintxe bertan, izan dut aspaldiko adiskide batekin berriketaldi mamitsua, benetan atsegina. Abaien horekin, Doña Moñorekin. Ez motel, ez. Jose Mondragonekin. Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geurean bezako tamonona, hain bere targala. ai, si, Ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuria no. 50 erraldez Zerbait gutxiago, erratako pisu eta monona pixaturik dao. ai, si, Ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuria no. anaiari bialdu notxan Erregalu mortzilla, Espainiako ipatuta monona handa bilmutila. ai, si, Ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuria no. surmintzeta belarrixak Ondo gordetako, auzoko gentientza monona San Cristobaletako. ai, si, Ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuria no. ¡Aupa Gazte! ¡Kaixo! Aizue, itaunketa zorrotz egin behar dizuet. Ea, zenbat dira 3 gehi 2? Eta 2 gehi 3? Eta 4 gehi 1? Eta 1 gehi 4? Eta 0 gehi 5? Eta 555 behar 555? Ikusten, ikasle prestunak ere, 5, kaketan plost! That's it. Would you mind? Willy dance, Mr. Honky, bounce. Get to my home style. Who's up? Told you she's a whore.
written on the wall, little shorty. Starting to feel like a stone cold party. Don't be acting like you can't tip with me. Everybody in the club getting tipsy. Ain't this beat on fire? DJ spin it back one more time. Fill my glass up one more time. And we gon' start it off right on time like. Music make you lose control. Music make you lose control. Et listen up, de retour pour faire bouncer la foule. L'équipe est là, même les jolies boules. Sur le dance floor, le soir se déroule. De prendre la tête avec ceux qui me porteraient parce que j'ai envie de leur prouver que je peux être le number one. Oh oh. Just blaze. Slapping girls on the wall, looking for the girl with the thick paw. Walk in and walk, walk in and walk. That's the end? Stop! It's the motherfucking one. Hase eskultura itxusia. Mirri, Arlote, hauek ez dire eskulturak. Hauek Campanello bizikleta estatikoak dira. Munduko honenak spinning egiteko. Espabilin, horixe behar duki. Spinning, Mirri, spinning. Alegia, txirrinda batekin egiten dan kirol modernoa. Txiribiton, argal geratuko eiz. Adoniston. Tira, marcha Mirri eta txiribiton, guazen. Venga, bat. Modernidadea. Ja, bat, bi eta hiru. Txiribiton, pilaña! Mirri, utziok lasai motel, ondo portatzen ari dugu romorroskoa, eta gainera, komenigarria da noizpeinka habituallamentoa egitea. Zer, Txiribiton, orain nobeto aurkitzaiz, ez da? Txiribiton puskarron! Pedorreitor! Tira. Jarrai dezagun kirolarekin, bestela osasuna usteldu iku zaizue. Osasuna ez dauk ustelduta, erreala duk usteldu zaiguna. Tira, martxa berriro ere, bat, bi eta hiru! Txiribiton! Txiribiton doping! Mirri eta Txiribiton!
honetan ez duzue inoiz turmaleta igoko. Uk ez diagu turrera joan nahi maletak eramatena, A fastidiarse. Tira, martxa berriro ere, bat, bita, iru! Aló, Mirri Pocholo. Antonio Mechero. Coño. Acabo. Ai, Mirri, zer berri. Ezer ez, Metxerok sua behar zuela. Mirri, txiribiton, ni spinning kontuanekin aspertzen hasi naiz. Modalitatez aldatuko du. Footing! Txiribitonek eta biok ere modalitatea aldatu egingo diagu. Koskobilin. Aizue, ze ari zarete, niri hartzen ala, Impiusiblea, apenas daukan hilerik eta kalborotas. Aizue, baina honela aspertu egingo daituk. Eta publikoa ere aspertu egingo da. Aizue, hemen kirolaren kontuarekin tematua dagoen bakarra, euaiz. Nahi baduk, erronka jarriko diagu. Kirol erronka? Bapo, ados! Tira, bota pinua! Ederki! Hemen dixe abiatuko aiz korrika batean, turku, Bilboraino! Atleti! Eta Bilboti berriz ere korrika raita lasterka bizian, Iruña daño! Hola, San Fermín, riau! Iruñatik berriz gelditu gabe, Donostia daño! Sebastian, banda zeruan! Eta Donostiatik berriz ere, turku, ziztu bizian, Gasteiza itzuliko aiz, ordu betean eta porru eginda. Ez jauna, munduko errekorra holtziko dut eta. Tira, zuek hartu kontuak, abiatzera nota. Banoa! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Txiripautxa. Ze, marka estratosferikoa izan da, ezta? Esan dako leku guztietan ibiliaiz? Buala! Hemen Gasteiz. Hemen Bilbo. Hemen Iruña. Eta hemen Donostia. Joperaz, tira, berriz ere beste itzuli bat kontrako norabidean. Bizkor. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Hemen naiz, japoia badu! Beste huelta bat, hop! Bat! Bi, hiru, lau, bost, sei. Stop! Beste huelta bat, ar! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Hementxe naiz berriro. Txirri, mesedez, puska batean habituallamientoa egitera. Txiribitonek eta biok deliberamendua egin behar diago eta, badakik, parlamento.
Tira ba. Arrazoi, Txiribiton, sasi atleta hori batzutan hile mataza hundirekin asaldu duk, eta beste batzuetan buru soil, kalborotas. Etxan. Entzun ondo! Mirri eta Txiribitonen audientzia nazionalak, Txirri kirolari ospetsuari, sari monumentala ematea erabaki du. Amen! Txirri bikoitza, doblete, trampa, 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 trampa. Eta trikitroneko guztion partez, agur! Nagusi, neskamutil hauek ez digute agur esan nahi, ez? Tira, batez ere niri, ze jende honi gogorra egiten zaio nire presentziari uko egitea. Batez ere neskei. Aizu, bani justu kontrakoa esango nuke, Ez alda horrela. Aizu, denon artean Pepitxori agur esango diogu, 1, 2 eta 3. Agur! Riozenago, 1 eta 3, agur! Zen arruzendoa. Agur esan didat, Agur? Bai, horrelakoa da tren makinariaren bizimodua, Pepitxo. Banik 4 era desberdinetan esango diet. Bai, au revoir, arrivederci, auf Wiedersehen! Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Chalo, pinchalo, chalo, pinchalo, katutxo mispilla, gainean dago. Bandago, bego bandago, txapata berri,